Kimberley Wertenbaker antzerkigile ezagunak egokitu du herriz herri dabilen Mina liburua oinarri duen antzerkia. Estatu Batuetan jaio eta egun Erresuma Batuan bizi bada ere, bere bizitzako lehen urteak Lapurdin eman zituen eta lotura estua mantentzen du Euskal Herriarekin. Jada Londresen badago ere itzuli aurretik berekin egon gara bere ibilbidea aipatzeko. Arratsaldeon ikusentzuleok, gaurko saioan Timberlake Wertenbaker antzerkigilearekin egoteaz gain, asteburu honetan Baionan iragan den truke eguna ere aipagai izango dugu. Ongi etorri Iparraldearen orenera. Trukearen eguna iragan da larunbatean Baionan. Baionako herriko etxeak onartutako aurrekontu parte hartzaileen baitan antolatutako egunak arrakasta handia izan du. Maite Namazie Don Bosco erakundeko kideak azaldu duenez, iazko edizioari alderatuta jende gehiago hurbildu da aurten. Bere hitzetan dinamika bat sortzen ari da trukatzearen ariketaren inguruan. Quelque chose de chaleureux aussi, parce que c'était l'idée du troc quand je l'ai posée au niveau du budget participatif de la ville de Bayonne. Hain zuzen, parte hartzaileek emandako gauza bakoitzaren truke, tiket bat jaso eta gustuko duten beste gauza bat hartzeko parada izan dute. Arropak, dekorazioko objektuak, liburuak, jokoak, eskaintza zabala izan da. Parte hartu duten pertsonen profilari dagokionez, Maite Namasiek azaldu du ez dagoela perfil definiturik. Gazteak, nerabeak, helduagoak, ez dago perfilik eta argi geratu da gustukoa den ekitaldia dela. Aucun profil et on voit que ça plaît. Hain zuzen, datozen urteei begira antolatzaileek nahiko lukete truke eguna urtero antolatua izatea. Haien ustez trukeak ere bere tokia izan behar duelako. Urrundik heldu naiz luze ibiliz. Timberlake Wertenbaker idazlea New Yorken sortu zen, baina 6 hilabete zituela Ziburura etorri zen bizitzera eta han eman zituen bere lehen urteak. Nire burasoek nahi zuten hemen bizi, ez zuten nahi Amerikara berriro joan, kazetariak ziren eta lan egin zuten Parisen eta Londresen. Eta gero, aitak nahi zuen hemen geratu eta idazleak ziren, ez bakarrik kazetariak. Horregatik, Ziburu aurkitu zuten eta etxe bat alokatu zuten. Eta etxe hantan bazen emakume bat, Madame Sueur. Eta berak ez zuen atera nahi, horregatik berarekin bizi ziren, eta bera bihurtu zen bigarren ama niretzat, nire bigarren ama eskualduna zen. Bon, garai hontan, Ziburu oso polita, oso berezia zen, arrantzaileak ziren, eta amets bezalakoa bazen, niretzat, hau da nire oroitzapenak oso politak dira. Itsasoan ñabarra. 10 urte zituen arte bizi izan zen bertan, nahiz eta tartean 2 urtez Estatu Batuetara itzuli ziren. Geroztik nagusiki Erresuma Batua izan du bizileku, nahiz eta beste herrialde batzuetan ere bizi izan den. Timberlake antzerkigile bezala egin da ezagun, baina gidoigintza eta itzulpengintzan ere aritu da. Seguraski gurasoengandik jaso zuen dohaia, baina Nire burasoak ez zuten nahi, ni idaztea bihurtu nahi. Eta bon, diplomazia ikas nezan nahi zuten, baina bon, ezin dut, ni diplomazia ez da nire, ez naiz oso diplomatoa. Horregatik, eta hasi nintzen, Grezian hasi nintzen, joan nintzen Greziara, eta urte bat pasatu nuen Grezian. 26, 27 urte zituen garaian eta bertan egin zituen lagunekin antzerki talde batean sartu eta aktore modura aritu zen hasieran. Arraina egin nuen aktorea nire lehen rola. Baina gero interesatzen ninduen eta hasi nintzen bat batean idazten. Gero antzoki txikia hartu genuen eta nire lehen antzezlanak egin genituen. Ordutik asko idatzi du, baina egon da nolabaiteko hari komun bat. Estatu Batuetako Washington Post egunkariak laurogeiko eta laurogeita hamarreko hamarkadetako antzerki politikoaren dekanoa zela idatzi zuen, eta hari horren hasiera. Ziburun hasi zen, hau da, zer da isiltasuna. Asko marka ninduen, hau da, debekatuta zen eskuara hitz egitea eskolan. Eta beti ulertzen nuen zer zen hizkuntza zabaltzea. Eta zerbait sentitu nuen, gero hori buruz asko idatzi nuen, isiltasuna zer den. Ezin duzu zure hizkuntza hitz egin eta zure nortasuna atera. Ez dut inoiz ahaztu sentimendu hori. Beti bazen nire buruan eta nire barnean zerbait horrela. Eta galderak batzuk, ez dakit, emakumeari buruz, eta adibidez, beste galdera bat, noraino iritsi daiteke jendea eskubidea lortzeko. Hori, hau da, bon, esaten dugu terrorismoa, baina ez da, hau da, noraino ahal dugu joan, eh? Eta galdera oso garrantzitsua da niretzat, hau da, justizia nola hartuko dugu, nola aukeratuko dugu justizia. Eta galdera horiei tiraka bere lanik ezagunena edo sarituena Our Country's Good izan da. Tony sarietan 6 izendapen jaso baitzituen, baina bere lanik kuttunena Orain, minan. No, ba, egia da asko plazer handia zen niretzat, eskuaraz, zerbait eskuaraz egitea. Fua, ze, boa, ez dakit, amets bat bezala zen. Eta gero, bo, liburu oso polita da, gustora asko maite nuen liburu hori, horregatik oso, ez da harrotasuna, baina egin dut eta ez dakit, oso pozik, bai, pozten naiz hori egiteaz. Nun zaude minan, minan. Minan liburua euskara ikasten ari zen garaian Amets Arzalluzen eskutik jaso zuen Saran. Duela 10 urte inguru ekin zion gure hizkuntza ikasteari lehenik Biarritzen, eta Lazkaoko maizpide barnetegian ere egona da. Ba, droga bat bezala da, euskara, kontuz hau da, niretzat plazer handia, ematen dit, ez dakit, behar bada zerbait oso sakona eta ez dakit, ziburutik, ez dakit, plazer handia ematen dit. Eta uste dut hizkuntza baduela zerbait, ez da magikoa, baina oso sakona, oso bo, lezetik ateratzen da, zerbait. Badiru zerbait ahal duzula ukitu edo historia bat. Eta historia oso interesgarria eta oso sakona eta oso zabala. Euskal Herritik aspaldi joan bazen ere lotura estua mantendu du eta duela 20 urtetik Saran igarotzen ditu bere uda sasoiak edo urtean hainbat hilabete, bertan alokatzen duen etxe batean. Nahiz eta herria asko aldatu dela dion eta horrek aho zapore mingotsa sortzen dio. Hasieran oso eskualduna zen, dendetan denek hitz egin zuten, euskara. Eta horregatik nahi hasieran pentsatu nuen behar dut ikasi eta gero ez dut egin, baina zaila zen, beharrezkoa zen hitz egitea. Orain ez, orain dendetan inork ez du euskara hitz egin, eta turismoa asko bada hemen, eta Airbnb asko. Eta aldatzen ari da, eta pena handia ematen dit. Hau da, nik nahi nuke hemen bizi, herri eskualduna zelako. Baina orain, ez da berdin eta pena da, eta hizkuntza galtzen ari da. Ikusten ditugu, bo, frantsesak edo ingelesak edo ez dakit, eta haientzat, Sara polita da, eta besterik ez. Ez da herri eskualduna, historia ez dute ikasi nahi, edo hizkuntza ez dute ikasi nahi, nahiz eta askok hemen bizi diren, askok pentsatzen dute herria frantsesa da, baina ez da horrela, Euskal Herria hemen da. Eta, bon,. Pena da, baina bon, ez da, dena ez da galduta, hau da, askok hizkuntza zabaltzen dute eta ikastola oso ona da hemen eta jende asko joaten da orain, horregatik ez da, borroka ez da galduta, baina ez da, bon, ikusiko dugu, zer gertatuko den. Eta bere gogoeta, Sarako irudi eta minaren kari Gorka Urbizuk konposatutako latitude horietan kantaren doinu eder hauekin gure gaurko agurra. Ikus-entzuleok izan untxa eta bihar arte.